Haupa, bainat naiz, 24 urte dauzkat, eta Basque Green Talent programan parte hartu dut. Ni biologoa naiz. Nire esperientzia Basque Green Talent programan otsailean hasi zen, eta bertan 5 hilabete igaro ditut. Bikoteka dira proiektuak, beraz talde lana asko lantzen da. Proiektu hauek aurrera eraman dira Euskadiko enpresa handiekin, bere ingurumen zaileko arloan. Nire kasuan parke eoliko baten EPDA egin dut, Evaluación Ambiental de Producto, baina mota askotako proiektuak daude pertsonaren arabera. Gainera, naiz eta pertsona bakoitzak perfil ezberdin bat daukan, hasieran hilabete bateko formakuntza bat ematen digute ekonomia zirkularrari buruz, beraz, naiz eta ez jakin zehazki zer den, lehendik prestatzen dizute praktikak ondo egiteko. Azken batean praktika hauek laguntzen dizute benetan ikusteko enpresek zer bilatzen duten, legediak baita zer kezkatzen duen. Azkenean programa honek erakusten dizu mundu industrialean ingurumenari dagokiola zein den errealitatea. Nire kasuan programa amaitu baino lehen lan eskaintza batean onartuta nengoen, lortu nuelako jakitea nola aurkeztu enpresa baten aurrean, naiz eta pentsatu ezagumen teorikoak dauzkasun, praktika hauek erakusten dizute ofizina batean edo lan erreal batean nola lan egitera edo nola trebatzera. Eta horri esker lortu nuen enpresa batean onartua egotea hemendik atera.